Eta ikusiko dugu, ikusi berreko guztia. Vale. Nao, nao. Bada ez bada, guazen berriz ere txapela eta bota jantzita, zaldian ibiltzea. Arroxekin batera, yee-hi! Lurren ikusi gaitze, serio, Hor ikusti izan da, neklazen zen jarrita. Orduri, beldortuta, akojonau, denetarik. No, pensa. Ay, no me fui. Esa es la vida. ¿Vale? Mi salida es la vida. ¿Dónde salí? ¿Qué es lo que es la vida? Ere oso makalo, ez zahut, eh? Zuzea paketea. Bai, gari, ai, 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 ze polita. Bueno, zer modu duz mutiak. Ako joan hau. Bai. Teko tipur dia ontsa bertan. Ni hasieran ere bai, baino gero oso ongi. Hanka kine bateko. Bai, baino segido. Venga, arranka! Arranka, hostia! Venga, paketea nahi zaino mazkoa, ez? Bai, bai, baino kriston paketea. Hola, eta zen sortu berrak ez du. Hola! Hola, eta zen sort. Ah, vale, vale. Eso tenizu nola egin, tantzia zen iten kaso zezek izun pakete bat. Ja. Uste momentu nintzela, bai, bueno. Zen, teatzen. Eso tenizu jartzeko tente eta zu. Hola, ahi duzen. Joder! Hostia, bintxotxillo! Familia Arroxa, posible alda, zaldi txar batzuen gainean ibili berta akojonatuta egotea. Leire, naparra izan da gainera, kasta horrekin. Ez que nire hasieran ez zian kasorik egiten eta zuden denak hor borobiltxe batean eta nirea joaten zen porai. Oier ere akojonatuta. Joder, azto bat zaldi batean gainean. Baina, bueno, gero oso ongi, Eta zaldien proban, oier ondoen ikusi dugu zalditik bera. Kasko jantzita, beste arekin... Jolazten? Ez que azto bat, zaldi baten gainean, ez que oso, ez da ondo ikusten, eh? Enara, ez dakit zergatik aitorrek txapela hori jatzen duen, ze bakerotik oso gutxi daukatik, honen. Gutxi. Ez? Zaldi gainean behintzat? Bai, bai. Zaldi gainean behintzat? Desastre, eh? Bai, desastre, total. Esamaroren ez zaldi ezan kabroi bat. Ibaien azan poni bat, txurioi. Esaten dute animaliek eta batez ere zaldiek gainean daukaten horren espiritua edo. Hartzen dutela eta transmititzen dutela. Zure zaldiak kabroi bat omentzen. Ahi lauketa. Bai, kabroi. Eta horrek esan da.